UEMak Udalerri Euskaldunen eguna ospatuko du maiatzaren 14an seguran. Hego Euskal Herriko 87 udalerrik osatzen dute UEMa, horietatik 11 goierritarrak dira. Seguran ospatuko den festa eguna aitzakiatzat hartuta, mankomunitateari buruz gehiago jakitera etorri gara gaur. Goazen! Miren, kaixo iraixo. Kaixo. Maiatzaren 14an ospatuko da Udalerri Euskaldunen eguna hementxe seguran 2 urteren ondoren. Ze garrantzi du egun honek? Bueno, 2 urte ia lau, ez? Orain dela 2 urte egin beharrekoa zen, eta, 4 urte pasa dira azkenengo Udalerri Euskaldunen egunen gilunetik. Eta, egun ikustu guretzako oso berezia dela, ez? Ez da bakarrik UEMako kide dien herriak ospatzeko eguna, baizik eta Udalerri Euskaldun guztiek ospatzeko, ez? 170 udalerri inguru dira Euskal Herrian euskara indizea 170koa edo altuagoa daukenak, eta nahi dugu pixkat egun hau izatea ospakizun bat Udalerri Euskaldun guztiei begira. Nolako izaten da egun hau, esan duzu festa dela, baina bere alde instituzionala ere badu, ez? Bai, egun honen barruan sartu izan dugu beti UEMaren batzar nagusia, urtean 2 batzar nagusi izaten dira eta egun honetan egin izan da batzar nagusi hori, eta gero horrez gain izaera instituzionala eman nahi izan diogu, nolabait UEMa bera ere instituzio bat delako, ez? Udalen bilgune bat da, eta bertara gainerako instituzioak ere gonbidatu nahi izan ditugu, eta horrela instituzioak eta euskalgintza elkarrekin indar bat egiteko baliatu. Euskal Herrian azkenean Udalerri Euskaldun hauek jokatzen duten papel hori nolabait aitzinera eramateko. Tengabe gara aipatzen Udalerri Euskaldunak, zer kontsideratzen da Udalerri Euskaldun bat? Gaur egun Udalerri Euskalduna kontsideratzen da euskararen indizea 70%tik gora duena, alegia euskararen ezagutza da euskaldunak ia euskaldunak zati bi indize bat da, eta hori 70%tik gora dutenak horiek hartzen ditugu Udalerri Euskaldunetzat. UEMa 1991an sortu zen, zergatik sortu zen? Oin 31 sortu zen, oin dela 31 urte sortu zen UEMa, bereziki garai hartan udalen funtzionamentua begira gehiago, ez? Ikuste zen, udalen funtzionamentuan euskaraz aritzeko zailtasunak asko ziela, gazteleraz jarduteko ohitura handia zegoela eta pixkat horre erantzun bat edo emoteko, ez? Eta hainbat udalerri juntatu zen hor, helburu eta kezkantzekoekin, eta arrazoi horri konponbidea emateko intentzio horrekin edo saiakera horretan sortu zen UEMa. Gaur egun herri ertain edo handiak ere badaude, baina hasiera hartan herri txikiak ziren denak, zen modu bat indarrak batzeko eta errekurtsoak batzeko. Bai, azkenean sortu zenean, Iraitzek esan duen bezala, errealitate soziolinguistiko jakin bati erantzun zion UEMak, herri txikiak ziren, eta horregatik besteak beste helbururen artean jarri zen Udalerri Euskaldunen garapen sozioekonomikoa ere aintzat hartzea, mankomunitateak, baina egia da urteen bilakaerari ondorioz eta egindako lanari esker, mankomunitatera udalerri handiagoak ere bildu direla, eta horrek indar handia eman dio UEMari eta egiten duen lanari. Nolako izan ziren hasieraiek? Nik ez dituko gogoratzen. Pixka gehiago. Ni hasiera hartan ez nengoen, baina 20 urte daramatzat ja UEMan, eta hasierak gaur egungoen oso ezberdinak. Hau da, garai hartan udal esan bezala udal oso txikiak zeuden mankomunitatean, eta mankomunitatearen lan garrantzitsuenetakoa hartzen zuen udalaren euskalduntzeak. Administrazioa erabat erdalduna zen garai hartan, eta poliki euskara planen bidez, administrazio euskalduntzeko izugarrizko lana egin du UEMak. Eta orduan oinarrizko euskara zerbitzu bat ematen zien UEMak udal txikiei. Gaur egun horrek ez dauka zer ikusirik, hau da, udalen euskalduntzea UEMaren egitasmoaren zati txiki bada, eta errealitateari erantzun behar izan dio, egia delako administrazio euskaldundu dugun bitartean, zoritxarrez plazak erdalduntzen hasi zaizkigula. Azaldu pixka bat zein izan den bilakaera hori? Bilakaera pixka eta aipatu dugun bezala, udalak euskalduntzen hasi ginen, erabilera planak eginez poliki urrats handiak egin dira, baina bitarte horretan konturatu ginen udaletxetik ateratzen ginenean plazetan aurrak erderaz hitz egiten hasi zitzaizkigula. Beraz, UEMaren 20. urte hurrenean, UEMak hausnarketa prozesu bat abiatu zuen, eta UEMaren egitasmoetan eta UEMaren zereginetan ere nolabaiteko bidea hausnartu behar genuela eta hildo berriak zehaztu behar genituela konturatu ginen eta horri ekin genion, eta
Ordutik hildo berri batzuk hartu ditugu eta udalak euskalduntzeaz gain, udalerriak euskaldun mantentzea eta erdaldundu zaizkigunak euskalduntzeko lanetan ari gara. Urte guzti hauetan zehar, udalerriak etengabe joan dira batzen, azkenetariko izan da hemen gertu adibidez Idiazabal. Beraz, erakargarria da, ez? Udalerrientzat UEMako kide izatea, zergatik pentsatzen duzu dela? Nik uste ematen dugun zerbitzua batetik oso zabala dalako, udalan intereseko ere badalako, eta bestetik lan hildo pila badauzkogulako, Mirenek aipatu den bezala, udalaz aparte, udaletxez aparte, udalerriari begirako dauzkogu, hezkuntzari begirako proiektua, baina dauzkogu udal bereziki txikien garapenari buruzkoak, ez? Horri ikusten dugu udal txikitan edo arnasgunea dien herrietan behar dudan moduko garapenik ematen espaldin bat, eta euskaldunak bertatik beste herri batzura joan beharra baldin badokea poliki arnasgun horrek edo galduko diela, ez? Eta lehen aipatu duguna tipe bai, ez? Udal ezberdin horrek elkartuta, aukera handia daukagulako errekursoak bateratzeko eta indar gehiago egiteko eta elkarrekin lan potenteago egiteko. Nolako izaten da UEMA erabatzeko prozesu hori? Eskaera jasotzen ditugu. Guk badaukagu ohitura UEMA sartzeko baldintza lehen aipatu dugun hori, 70% euskara indizea da. Orduan, harremanetan jartzen gara udalekin gure zerbitzuen eskaintzen berri emateko, eta egin behar den bakarra da osoko udal batzan aho batez onartu. Onarpen hori daukagunean, gure batzar nagusian beste udal guztiok onarpen ematen diogu herri horren UEMako sarrerari. Aipatu behar da, UEMA ez dela inolako alderdi politikorekin lerrokatzen, ez? Ez, azkenean beste dozein instituzio bezala, ez? Mankomunitate bada, beraz, hauteskundeen arabera, noski udalek erabakitzen dute ordezkariak nor izango dien. Ze eskaintzen die UEMak bere bazkideei? UEMak gauza asko eskaintzen dizkie, onartuta ditugun lan hildoen arabera, alde batetik eskaintzen dizkie udala euskalduntzeko eta udala euskalduntzeko egin behar diren urratsak egiteko hainbat baliabide eta gero herrira begirako plan oso bat egiteaz gain, plan hori aurrera eramateko, hainbat bitarteko, etorri berrientzako egitasmoa, Iraitzek aipatu duen hezkuntza, gaur egun hezkuntza egitasmo oso sakon bat daukagu landuta eta ikastetxearekin harremanetan hezkuntza proiektu hori garatzen dugu. Udalerri euskaldunetako herritarrak ahalduntzeko hainbat tailer, erakusketa, hitzaldi, kontu pila bat, euskalduntza alfabetatzeko taldeak osatzeko bitartekoak. Hau da, azkenean euskararekin lotuta dagoen ia gauza guztiak. Azken urteetan aurrera eman duzuen proiektu garrantzitsu bat da euskararen kaleko erabileraren neurketa, ez? Azkena 2021 egin zen eta duela gutxi aurkeztu zen, ze irakurketa egin duzue? Azkenean emaitzak guk egin duguna da udalerri euskaldunetako, UEMan barruan dauden udalerri euskaldunetako datuak aztertu ditugu. Azkenean Euskal Herriko kale erabilerak neurtzen zuen hainbat herritako kale erabilera, baina konturatu ginen herri txiki askotan eta bereziki udalerri euskaldun askotan datu hori etzela ezagutzen. Eta UEMak nolabait gune horien behatoki papel hori jokatzen duenez, estrategikoa iruditzen zitzaigun kale erabilera neurketak ere egitea. Orduan orain, bigarrengoz egin dugu datu bilketa hori, eta datu bilketa horren emaitza orokorra ez da mugitu. Hau da, berdina da, duela 4 urte egin genuenaren, berdina da. Dena dela, bai ezberdintasunak nabaritzen dira udalerririk euskaldunenetatik, UEMako udalerririk ezain euskaldunetara, esan dezagun. Eta euskaldunenetan, 80% gora euskaldunak euskararen ezagutza 80% gorakoa denetan, jaitsiera bat nabaritzen da, eta gainerakoetan guk espero ez bezala igoera txiki bat nabaritu dugu. Azkenean, balorazioa, nik uste dut kale erabileraren balorazioa baino, azkenean dauzkagun adierazle guztien balorazioa egin behar dela, kale erabilera adierazle bat gehiago da, eta adierazle horien artean UEMak baditu esaterako eskoletan egiten ari den neurketak, egiten ari den inkestak, azkenean denak hartu behar dira aintzat, eta nik uste dut balorazio bat egiteko esan behar dela badaudela zantzu negatibo batzuk, positibo batzuk ere badauden bezala, baino tentu zibil behar dugula eta udalerri euskaldunetan ere ez dugula lo hartu behar, hemen ere euskara galtzeko arriskutik kanpo ez dagoelako. Hori, handixeagoetan badirudielako gorak doala erabilera hori, baina txikietan ez, hori kezkatzekoa da, ez?
Bai, batetik hori, ez, haundi eta txiki ze hortan baino, nik uste dut udalerri euskaldunenak eta esain euskaldunak, ez, tamainak eukileik hor zer ikusia, baina ez dela arrazoi bakarra, eta Mirenek aipatu den bezala nik uste dut kezkatzeko arrazoia badarela, ez. Ikerketa askotan antzematen duguna orokorrean parekatu egiten dela datu horrek eta elkarrekin orekatu, baina herriz herri aztertuta eta bereziki gune euskaldunetan ze bilakera eduki den bai kalera bilerak, eta bestelako ikerketa batzuk, ez? Aipatutako bezala eskoletako lehen hizkuntza ikasleen hizkuntza erabilerak edo etxean lehenengo hizkuntzak. Nik uste kezkatzeko arrazoia baditugula eta lanean jarraitzeko arrazoia baditugula. Eta baita ere horiek direlako arnasguneak direnak, ez? Eta zein da arnasguneen garrantzia? Hombre, arnasguneak azkenean Euskal Herrian dira, Euskal Herria euskaldun bat ameste dugunon eredu, nolabait esateko, ez? Horiek dira motorrak eta horiek jarraiki joan behar dugu. Gune horietan euskara modu naturalean transmititzen da, modu naturalean bir sortzen da, eta gune horiek desagertu egin ezkero, hau da, zail ikusten dut nik oso erdalduna den gune batek euskarari eusteko aukera izatea edo. Beraz, nik uste dut gune horiek, hau da, euskara oraindik ere sano dagoen gune horiei eustea ezinbestekoa izango dela, gainerakoan ere aurrera egingo badugu. Bestetik, beste ikerketa horretan ere ikusten zen, aurren artean zertxo bai jetxi dela. Eskoletako ikerketak ere aipatu dituzu, ezakit horre kezka somatzen duzuen, zer irakurketa egiten duzuen? Bai, kezka somatu ez, kezkatuta gaude. Oso kezkatuta gaude, bai, nik uste dut bereziki hurrengo belaunaldi begira lanketa sendoa dagoela egiteko, ez? Arlo asko, erpin asko dauzkan gaia da, batetik eskolan euskeran gaia nola landu behar dan, baina nik uste dut hor garrantzia berezia daukan kontua dela aisialdia, ez? Aisialdi eredua, pantailetan daukagun konsumoa, asko landu eta aztertu beharreko gaia da, eta erantzun sendoak emoteko momentu dela uste dugu, hori ez, oin belaunaldi bat euskaratik kanpo gelditzen baldin bada, bere aisialdi eredua ezinezkoa dalako euskeraz, horri buelta ematea gero oso zaila izan lehike. Eta horren arira hemen seguran bertan ere aurkeztuko duzu ikusentzunezkoen kontsumari buruzko ikerketa bat, ez? Bai, UEMako ikastetxe guztietan egin dugu, 11.500 inkesta inguru jaso ditugu ikusentzunezkoiena, eta orain hortan ari gara, ikastetxe banatu ditugu ikastetxeari dagozkion datuak, eta gero datu orokorrekin ere badugu asmoa, horien berri eman, eta nik uste dut kezkatzeko arrazoiak badaudela esaterako inkesta horrek eman dituen emaitzetan, eta horri dagokion nolabaiteko erantzuna artikulatu edo pentsatu behar dugulakoan gaude. Zein erronka ditu UEMak, baina aurrera begira? Bueno, kuantitatiboan, esango duke, 100 herrira egistea, 100 herriko langa hori gainditzea, badauko erronka bezala jarrita legealdi hontarako, ez? Da nik uste gero bestetik aipatu ditugun kontuak, aisialdi kultura ereduan inguruko hausnarketa sakon baten bagabiz, herri txiki arnasgunen garapenari garrantzia berezia ematen, nik uste hor erronka potolo daukagula bai, eta bestetik hezkuntzan eragiteko proiektu potolotxo bat daukagu, eta nik uste hor beste instituzio batzukin batera eta lan desente daukagu egiteko, eta hor bai markeko nuke erronka sendo bezala. Eta gero nik gehituko nioke horri agian, azkenean udalerri euskaldunen aitortza bat izan da azken urteetan administrazioaren aldetik eta hola, baina oso garrantzitsua izango litzatekeela nolabait arnasguneak babestuko dituen lege bat edo izango bagenu. Eta edo lege markoan udalerri euskaldunetarako bereziak izango diren neurri batzuk hartuko balira. Eta nik uste dut UEMak erronka gisa hori ere hartu beharko lukela. Agian zailtasun izan daiteke, bi komunitateen artean gaudela banatuta. Bai hori hala da, ez dauka zer ikusirik alde batean eta bestean daukagun egoerak, egia da EAE mailan azken urteetan, aitortza juridikoa ere izan dutela udalerri euskaldunek, Nafarroan ez gaude oraindik leku horretan, baina UEMa bietan saiatzen ari da eragiten, eta nik uste dut, ni nahiko positiboa naiz, eta epe ertain batera edo aukera hori irekiko zaigula bietan. Eta amaitzeko jendea gonbidatzea, ez? Maiatzaren 14an segurara gerturatzeko, zergatik etorri behar du jendeak? Egun politia izango dalako, benetan udalerri euskaldun hauen euskalduntasuna aldarrikatzeko garrantzitsu izan lehikelako, eta bestetik, udalerri euskalduntan biziganon arteko harreman sare hori osatzeko ere, politia izan lehikelako, ez? Eta guzti hau jai giroan egitea aspaldiko partez, horrek ere nik uste emango diola plus bat. Oso ondo, mila esker. Zuri.